Kaixo kantarizaleok, preste ongo zalete Tapia eta Leturiaren astotxo bat baneko kantuaren dantza ikasteko, ezta? Tira beste barik, hasi egingo gara. Tira kantu honetan trikitixa pixkatxo bat ikasiko dugu eta horretarako harin-harinean erabiltzen den pausu bat ikasiko dugu. Horretarako hankekin hasiko gara eta ingo dugu bat, bi, hiru. Bat, bi, hiru. Eskuina, eskerra, eskuina, eskerra, eskuina. Hori da, bat. Hori da, bat, bi, hiru. Bat, bi, hiru. Eta besoak gehituko dizkiogu. Bat, bi, hiru. Bat, bi, hiru. Bat, bi, hiru. Beraz, pausu hori erraz ikastekoa dena ikasi, eta ondoren bai aurrera begira, eta borobilean ere pausu hori erabiliko dugu. Tira, hementxe dauzkagu trikitilari profesionalak, eurak oinatz dantza taldekoak dira, aurkeztu egingo ditugu, astotxo bat baneuko kantuari dantza jartzeko, Kolore horiarekin irati, urdinarekin hasier, gorriarekin unai, eta txuriarekin zurin eta posizioak hartuko ditugu. Gogoratu, zuen taldea hirukotea baldin bada, kolore txuria eta horia kentzea, eta laukotea baldin bada berriz, kolore beltza kentzea. Posizio, hemen honetan hasiko gara, Beraz, adi entzun musika eta ikasi dantza. Horia. Eta bagoaz, bat, bi, hiru, bat, bi, hiru, bat, bi, hori da. Eta kolore hori aurrera. Besteak, besoa gerrian jarrita, estua gerrian. Eta hemen gainontzekoak erantzun egingo diogu. Urdin aurrera. Abesten. Eta orain guztiok, bat, biru, lau, balego eta balitz. Hori da, eta orain korroan, Bat, bi, hiru, bat, bi. Hori da. Bat, bi, hiru. Eta orain, beltza aurrera. Hori da. Gorri aurrera. Eta guztiok abesten, bat, biru, lau, balego eta balitz. Eta trikitixa lekuan, bat, bi. Hori da. Altxabizka mutiak. Hori data. Bat, bi, hiru. Aire. Eta txuri aurrera. Eta atzera. Eta hemen txegetuko gara orain guztiok, Eta lazer bukara izten ari gara. Eta bukaran makurtu egingo gara besoak gora jasota, Orainik ez?